Ui, zer da? Zerari nahi zentzuten? Badator Euskara Jaia! Asteburu osoan zehar, Euskararen nazioarteko eguneko ekintzak izango ditugu eskualde osoan. Larun batean Laudion, Txikitero eguna eta Gabonetako argiak piztea. Faktorian, jostailuen truke azoka eta grafesta. Orbeko etxean jardunaldiak, hitzaldia, bazkaria, poesia errezitaldia eta kontzertuak. Laudioko institutuan Raliston erakustaldia. Amurrioko antzokian Aiara dantzan haunitz urtez ikuskizuna. Eta Zorgin tabernak futbolin txapelketa. Igandean danak joan behar gara Arrankudiagara, elkarrekin Euskararen eguneko nazioarteko eguna ospatzera. Laudion, lautzirrinka eta hokei eskola. Amurrion danako kaltetuen martxa solidarioa, Artzinigan krosa. Onaino agenda titularrak baina gogoratu agenda info osoa webgunean duzuela. Eta badakizue, Euskarak gure beharra eta implikazioa behar du urteko egun guztietan. Gora Iaraldea Euskalduna! Dagoazen sasirien gainetik laua izan.